Dioa zintzotasuna da. Begia, zuritasuna eta zintzutasunez jarduketa eta adierazteko kalitatea da. Itxura egiarik edo itxura asko arrazoirik gabe. Oiazkoa duintasuna da. Gizakiaren duintasunak esan nahi du norberak bere buruarekiko errespetua sentitzen duela, eta errespetatzen eta baloratzen den aldi berean. Gizaki guztiak berdintasunean tratatuak, izateko eta horietatik eratorritako oinarrizko eskubideak gozatzeko beharra dakar. Giza duintasuna zure buruari errespetua ematen hasten da, pertsona bat merezi duela esaten da. Hartutako konpromisoak betetzen dituenean, duintasuna duen pertsona batek bere erabakiak hartzen ditu inork etengabe. Bere ospea eta bere familia errespetatzea merezi duen pertsona. Gero kuiatxoa moztu dugu tiretan. Justizia ogia da. Justizia ez da gauzak gizakiari ematea edo banatzea. Gauza hori nori dagokion erabakitzen jakitea baizik. Justizia etika, zuzentasuna eta zintzotasuna da. Bakoitza dagokiona emateko etengabeko borondatea da. Justizia jarduteko eta epaiteko joera duen balioa da, egia gidari izanik eta bakoitzari dagokiona emanez. Justizia balio demokratiko gisa lortu beharreko maila da, eta ondasun orokorraren balioarekin zorrozki lotuta dago. Orain tipula eta zenarioa moztu dugu. Azkenean, oiazkoa moztu dugu. Tolerantza eta errespetua da. Tolerantza egoera edo ezberdintzak jotzen du. Beste pertsona edo talde bat onartzeko gaitasuna da. Errespetua gizakiak besteen nonlakotasuna eta haien eskubideak bizortu. Onartu, estimatu eta baliestea ahalbidetzen duen balio da. Orain zartaginean olio pizka bat bota dugu eta bi kaiena bota ditugu. Eta beste guzti osagaiak bota ditugu zartaginean. Beste zartagine batean olio pizka bat bota dugu eta oiazkoa batera. Geroago, oiazkoa eta barazkiak nahastu ditugu. Frijitu pizka bat bota eta espezie nahazteak prestatuko ditugu. Berantz eta piperbentz eta gatza nahaztu ditugu. Barazkien eta oiazkoaren nahastera bota dugu eta gazta pizka bat ere bota dugu. Guakamolea egiteko aguakatea, tomatea, tipola, limoia, pimentoia eta gatza trituratuko ditugu. Geroago, fajiten tortitak labean sartuko ditugu eta nahastea barruan jarriko dugu.